Hona hemen Fundación Onzeren Portalento Digital Esenciales programa zure trebetasun digitalak hobe ditzazun. Txunditu, komunikatu eta konektatu. Ongi etorri uneko eragina, menderatu aurkezpenen artea eta txunditu zure audientzia ikastarora. Desgaitasunen bat duten pertsonei bideratutako ikastaro presentziala. 8 orduko trebakuntza honetan, aurkezpen eraginkorren artea menderatzen ikasiko duzu. Planifikaziotik, abiaraztera, mota askotariko audientziak kontuan hartuz eta eragin positiboa sortuz. Ezagutu arreta erakartzeko teknikak. Egokitu zure mezua testuinguru eta audientzia ezberdinen arabera, eta erabili tresna bisualak eta teknologikoak zure ideiak nabarmentzeko. Hona hemen ikastaroaren edukiak. Aurkezpen digitalen oinarriak. Aurkezpen digitalen diseinu bisuala eta komunikazio eraginkorra. Egin aurre beldur eszenikoari. Sendotu zure hitzezko eta hitzik gabeko komunikazioa eta menderatu galdera eta erantzunen erabilera edozein ingurunetan. Gainera, ikasi nola sendotu dezakezun zure presentzia sare sozialetan, zure ideiak sustatuz eta mundu digitalean eragina sortuz. Hobe itzazu zure trebetasun digitalak ikastaro honi esker. Uneko eragina, menderatu aurkezpenen artea eta txunditu zure audientzia. Emantzazu izena. Deitu 9-1-3-2-7-6060 telefono zenbakira eta izan zaitez gizarte konektatu eta inklusiboagorako aldaketaren parte. Red.esek sustatutako Generación D ekimeneko jarduketa. Fundación Onzeren laguntzarekin. Honek finantzatua. Espainiako gobernua berreskuratze planaren Europar Batasunaren Next Generation funtsen bidez.